interesgarri honetara. Eta igual legegintzat, pleno hasi baino lehenago, hiru hartzu edo da. Alde batetik, ez duzko emon denporari aurkezpen bat preparetako, baina gure asmoa da, hurrengo osoko bilkuratan, soporte informatiko baten bitartez, egiten duguzan proposamenak eta proiektatzea erreza ulertzeko, eta plenoa bere, erreza segi duteko. Bigarren ohartzua izango zen, legegintzaldi honetan, historia lehenengo aldiz, grabatu egingo duguzala osoko bilkurak, beraz, bertaratu ezin danak bere, eskura autiko deu bideoak Bakizoko udaletzeko webonean horrian. Orduen, geur grabeko dugu, eta ahalik-etarinen bideoa egongo dugu bakio.org-era. Eta beste azkenengo hartzu izango zen, gureko genkela osoko bilkurie eten barik egin, eta bukatzen dugunean, nono, dudarik badeko edo zeozer esateko badeko, aukera aukiko deuela berbaiteko. Baina guzteko sakuna zen, etxarotie dana akabe arte, erabaki guztizek hartu, eta gero, nonok aportazioen bat edo badeko, tranquil, errespetu osoz, gota dezela. Orduen honek hiru hartzuak esan taia, zikera gogotzugu osoko bilkurari, zuk esaten zuen? Lehenengo puntuek izango zen aurreko bilkurako akta honestea, orduen, nonok ez dakit batu dibazue, nonok ikusten badebakatzik badago edo aktan. Nugar gauzatxu ebakarik, Josu Garai abio egiten dugu. Haman abizena itzeko gara. Txiarra bada. Bale, zuzentzeko. Besterik? Buskatu gengo dugu. Aktan alde. Bigarren puntua izango litzike talde politikoen eraketaren eta bozero aleen aukeraketaren barri emon. Hiru talde politiko osatu iraz, bata Bakio bai, eta osatzen da Alain Gomes Bilbao eta Josu Garai Barrak, eta bozero alea da Alain Gomes Bilbao, titular modura, eta ordezkoa Josu Garai Barrak. Gero, beste talde politiko bat da EAJ-PNV, talde politiko strukturatu Aitor Apraitimaz, Iker Muloa Goikoetxea, Luis Maria Urrutia Bilbao, Jose Antonio Aguilar Koreka eta Gorka Azaola López de Bereitu. Bozeroleak titularra Aitor Apraitimaz, ordezkoa Iker Muloa Goikoetxea. Eta EH Bildu osotu dagoetan talde politikoa, kide honek Andezka Dukitara Bejarra, Naizal Batuen Lasa, Goiz Abibarriaga, Aitorri Batal Barturen, eta bozeroleak titularra da Andezka Dukitara Bejarra, eta ordezkoak tiraz, Marisal Batuen Lasa, eta Goiz Abibarriaga. Horren bari dut da. Hirugarren puntua izango litzateke, informazio batzorde iraunkorrak sortu eta osotu, eta batzartuko dira egunak eta orduak zehaztu, eta informazio batzordetako buruek izendatu. Ordean, horretarako alkatetzaren proposamen bilatu zen, eta agertzen da lau informazio batzorde sortuko izela, eta osasun eta kontuen informazio batzorde berezia. Gero bestia da ongizateko informazio batzordea, bestia da Bakio Eraiki informazio batzordea, eta gero da Bakio Gizin informazio batzordea. Eta gero, horren dira dau, alderdi talde politiko bakotxak,
proposatu da, boskidek osotuko dabe informazio batzorde bakotxak, eta esate baterako ogasun informazio batzordea berezia boskidek osotuko dabe, bi EAJ PNV-kuak, bi H Bildukuak, eta baki batuak. Eta egia ganak da, talde bakotxak emon bihar dago, gorko partaideak nortzuk izango. Igual, zu hasi izaten. Ogasun izango dire Jose Antonio Gabio eta Eskarinen Sabinakoa. Zer, bona, edo... Bai, zuok. Dia lehenko betu dago erosilean dago izan. Ogasun eta kontin informazio batzorde. Lain, ez? Ogasunean zuet. Ogasuna bakarrik? Bai. Ogasuna. Eta gurien egon ginen Aitor eta Azar. Beste informazio batzorde bat da, gizarteko informazio batzordea. Horretan joango dire, Iker Muruaga, eta Gorka Zagosta. Ni osan ere garen. Alai. Eta gu izagutan. Informazio batzorde izango litzateke faktorekin tetzizako informazio batzordea. Gure aldetik, Jose Luis Urrutia eta Iker Muruaga. Gero bestia izango litzateke baki bizi dako informazio batzordea. Gure aldetik, Gorka Zagola eta Jose Luis Urrutia. Nik igual asaldu gure konekio aprobet ezin dan proposamen honen gakoa, ez da? Zibatzuten, herritar soilak izen eta komplikadu era instituzio baten egin behar dan lana edo zelan egiten da azaltzea, ez da? Orduan, legeak aukera moten dugu, hainbat organo sortzeko lan egiteko udaletzean, orduan, guk azken hilabetietan zehar, esan duguna da, naiz eta legea gauza bat markatu, guk legea beteta bere, erabakiko gendula, gizontzako eta udaletzeari buelti emoteko, ahalik eta proposamen honena edo adostuena egitea, ezta? Orduan, guk proposatzen duguna da, Pambranek esan dugun moduen, 4 informazio batzorde eratutea, pentsetan dugulako, induguna da, bakizok dekozen esparru desberdinek, edo landu behar direzen esparru desberdinek zatikatu, eta multzokatu talde desberdinetan. Guretzako informazio batzordea, naiz eta balan deitu, ez da informazio batzordea bakarrik izango. Orduan, guk pleno honetara ekartzen duguna da, izendapenez aparte, ekartzen duguna da, informazio batzorde horrek guretzako helburu bete beharko zeudi esan, ez? Orduen, lehenengo helburue izango zen, udalien arlo bakotzean egiten dan lanaren barri emon,
eta bertako zinegotzi ere bai lan honen barruen sartu edo eguneroko dinamika sartu. Orduen, gure asmoa da udal gobernuek deko zen bilera guztien berri emon, naiz eta deko guzan bilera aldan-danatara saiatuko gara alderdi danak interretan. Gero, egunero sortzen diren arlo bakotzeko gai desberdinen berri emon gure bai komisio honetan, hori izango zen lehenengo helburue. Egiten dan lanaren berri emon eta erabakiz ekartu. Beste helburuet izango litzike, herrizentzako egokizek eta behar izanak edo behar diren proiektu desberdinek eztabaidatutea eta lantzea. Tarduan guko, herri honetan, udaletxeak egin beharreko lan horretan, pentsetan dugu aurrera eraman beharko diren proiektuak izango direla alde batetik herritarrak berak eskatuten deusenak, bai herritar soilak, bai kultur eta kirol elkarte desberdinak, alderdi politiko desberdinak proposatzen deuri esan proiektu desberdinak, eta beste alde batetik, udal gobernutik bertatik urtetan diren lan desberdinak edo proiektu desberdinak aurrera eroatea, eztabaidatzea eta lantzea. Eta hirugarren helburua izango litzike, informazio batzorde honetan erabaki arlo bakotzean plenora joango diren gai, ezta? Hori izango zen, hiru helburu nagusi. Gure asmoa da, informazio batzar honetan, edo honen bitartez, ez bakarrik alderdi politiko desberdinen elkarlana eta sustatu, elkarlan aktiboa sustatu, sinoke herritarrakaz ingeinkezan zubidanak egituratu eta estrukturatu. Orduen, naiz eta legea ez deuen izten, edo hola nekotu hartute, herritarrak bertan egotie permanentemente, batzordien kide izetea, jati zabaldu gure dotzeuguna da, momentuan eztabaidatu beharreko gai desberdinetan, herritarrak, aukeri emon herritar horreri, eztabaida horretan edo batzorde horretan parte hartzea. Gero, igual, proposamen honetan eskeite lotzen askun gaia, edo ez duguna batzorde moduen definidu da parte hartzean batzorde. Sobre todo, badeko proposamen garatu bat parte hartzearen inguruan, orduan, urrengo hileetan ingo duguna da, hirurok deko guzan parte hartzerako dinamika eta estruktura desberdinek eztabaidatu eta erabaki zein da egokizena udaletxien martxan ipinteko. Orduen, honek izango ziren helburua, eta gero udal gobernu moduen hartzen dugu zen konpromiso desberdinen. Bebai azpimarratu gure duguna da, eta amaekari gure izen duguna da, batzorde informatibo honetan lanketa eredu desberdin bet planteatzaz aparte, konpromiso desberdinek hartzen dugu zala gardentasunari begire. Orduen, gure asmoa da, bai aktak, batzordetako aktak, edo audioak edo soporteak deko guzanak, web orrialdean eskeitea, edo zein herritarrek aukera eukiteko naiz eta batzarretan partea ezartu informazioa eukiteko, eta gero informazio horrela udaletxera barriro etorteko, eta bestalde batetik hartzen dugun beste konpromiso bat da, Dropbox bat eratu dugu, zinegotzien arteko lana eta galderak edo informazio elkartruke hori errestuteko. Orduen, udal gobernutik konprometi duten gara, zinegotzi desberdinek egiten dozkusan eskaera desberdinek 5 eguneko epean maksimo erantzutera. Baldin eta 5 eguneko epe horretan erantzuten ez badugu, konpromisoa hartzen dugu, idatziz espliketako segaitik ez dugun eskaera hori erantzun. Orduen, batzordien gainien hori da esateko kiogune. Bai, gero, da beste bat, izan duzelek ez koordinazio, proposamenia da, proposamenia,
koordinazio batzarra sortzeko eta horrek ohiko udal batzarren aurretik bilera, ohiko udal batzarretan aztergaiak diren aztergaiak aztertzeko bilera bereziak egitea bertan hastian. Hori horrein arte egin da hori esango ere bat koordinazio batzarra eta bestia modura preplenoa edo esaten diakona ohiko udal batzarrak izen aztergaiak aztertzeko egitea. Koordinazio bat, gara esan dugu dut. Koordinazio batzara guk ikusten dugu, batetik ukiko dugu zala herrizen landu beharreko proiektuek eta uki dugu zan, orain azaldu dugu zan helburu desberdinek, baina beste alde batetik konstiente gara alkatetzak badekola funtzio berezi bet, bai dekretuak egiten edo kontratu menor egiten, nik eskumena dekot, kontratu menorrak etzeko, edo egunerokotasunak benetan betetzen duela udaletzeko lana. Orden, guk plantietan genduna zan, lantalde horretatik, edo informazio batzorde horretatik aparte, sortzea gune bat, non alkatetzaren potestadea edo eskumena izan aldiren arlo desberdinek eztabaidatzeko. Orduen, ipindotzeguz, sortuko dugu koordinazio batzar bat, hor bai 5 pertsona osatuko dugu, eta hor hartzen dugu konpromisoa udal gobernutik, da, hirigintza arloan sortzen diren gai desberdinek lizentzian kontureta bertan eztabaidatzeko, higien egiten diren dekretu desberdinek eta hartzen diren erabaki desberdinek eztabaidatzeko, obra eta zerbitzu proiektu batzuk bertan eztabaidatzeko, kontratuek aztertu hori erabiliko genke, eta gero herrizen dauzen arazo desberdinen ganean berbaiteko, baina batzorde informatiboetan igual lekurik ez tekienak, ezta? Orduen, gure asmoa da, koordinazio batzarra honetan 5 pertsona egotie, eta bardin plenoaren proporzionaltasune kontutan hartzie bera osatzeko, eta orduen, ikusten dugune da, sortu leikezela, igual punto konfliktibo batzuk edo eztabaidarako punto batzuk, orduen, konpromiso hartzen duguna da, koordinazio batzarra honetan, gure helburue adostasunetara eta aho batez erabakizek hartzeko, hori bada gure helburue, idatzita izten duguna da, konsentsurik egon ezean, bozkatu egingo dugule. Eta bozketa izango dela, plenoaren proportzioa. Orduan, 5 pertsona osatuko deure, orden, PNV-ek eukiko lekez 2 bozka, EH Bildu beste 2, eta Bakiobaik bat. Ez da inoiz gure asmoa bozketa horretara heltzea, baina momentua helduz gero, bozkatuko genke. Eta bozketa hori errespetatuko genke, eta behar da organura, bozketa hori eroango genke. Orden erabaki beharko zan, nortzuk osatzen deuren batzorde hori. Ipinki genke ordezkoa ipinki genke bebai. Igual azizua. Guk aldez horretik begurekin komentegu batzordearen ganean ezin da gure ikuspuntua behintzen. Informazioa batzordeak honek lauzea irakundu dauz. Eskema aldetik eta ondo ikusten ditugu, eta kontenioen aldetik, baina ikusten duguna da behintzat gure aldetik lar batzorde egiten direla, banan egiten direla, gero nokabulator dugu bat, gure artean lan egiteko, gero dago beste batzorde, koordinazio batzorde bat, eta gure konuke gehiago, lehenko moduen batzorde guztiak dano batera egin, ez dela guzetan, dano batzartu, dano berbain danataz, dano kaurri gauzela, eta dano egotien terata danagaz. Eta ez egotie, sakabanatute, eta gero dros baten dronboz, eta ez dakizero horren txik, alde batetik, danok, azkarrega zegoten, danok egon ginetekela enterote, guztietaz, uste dugu ganera goizetan hobeto lan egiten dela, eta askoz begehiago galetxan gauzela lan gero guztiek, eta danak behin inezkero ez genuke hainbeste egunek kompromisoak hartu behar zaletan eta hori be familiako gonetzako izaten dena conciliación familiar eta horre erreskuko zutela. Hori esan da, batzuaretan ez eman ditugu
izenak eta, sose, hasiko gara horrela. Baina gure poronke gehiago lehenko moduen errezau da dalako eta danok egongo ginetelako informata. Eta gero, koordinazio batxarraren ganean, bai azaldu duzuna, ondo azaldute dago eta kontinuak ondo, baina horretarako badau figure bat, legean eta onartuta dagoena eta tresna bat, horrek betetzen duena da, tokiko gobernu batzarra, horren gainean berbaten gendun, hauteskundia baino lehen, hiru talde politikoak, horren gainean ados egon ginen hirurak osatzeko, zer hori bai da ejecutiboa, beste batzorra informatiboa egin informatiboa. Baina tokiko gobernu batzarra ejecutiboa da. Eta hor, hirurak egon ginen ados, eta zuen arteko konpromiso bat eta firma sinatu bat egon ginen. Ez dakit, zergaitik ez da hori egin, eta egin da batzarra bat. Ondo dau, kontenidoak ondo dauz, baina uste dugu han berbatu zana argi egola, eta berri dugula azken momentuan segitik ez da nahi tokiko gobernu hori eta egin da beste koordinazio batzarra. Eta orain, tratatu behar dugu, ez dakik badan komisio informatibo bat, eta zatu behar dugu memuntzuan ez, eta nola konponduko gara. Hori hor dagoela, kontenido ondo dagoelez, horrela joango gara, ikusiko dugu, baina guk, denporaz eta denpora horrela dela, guk eskatu ingo dugu hori tokiko gobernu batzar hori egitea. Eta behintzate koordinazio batzar honek ez bada funtzionatzen, aldarrikatzen dugu. Ez dakit, orain erantzuten zet, edo sozialdeko zu izateko, edo... Bueno, yo ¿vale? Cogí un poco el testigo Aitor, bueno, primero que yo iba a ser titular y yo soy suplente, ¿vale? Del Colegio de Batzordea. Cogiendo un poco lo que ha dicho... Ez dugu dizinak emon, igual eman behar Bai, Esa. Bueno, esenak izango dire, neurea eta zuzenak. Bakatu, Vale, tranquilo. Gero igual ordezkoak ipini gure badozu ez bada espada. Ja, bueno, gero, ez dino baina igual no ezin badua, pero bueno. Bueno, el enemigo, pues lo de los bachores, ¿no? Los dos puntos que hemos mencionado, uno el bachore y el otro el tema de la Junta de Gobierno. Los información bachores, para nosotros es cierto, lo que ha dicho Héctor, es verdad, es mucho trabajo, pero para nosotros eso no es un problema, es un aliciente. En este caso, queremos que están conformados los grupos de forma que va a haber un trabajo muy intenso desde el principio y hay que empezar con una dinámica fuerte para poder acoplarnos a una idea que queremos continuar en estos 4 años. Nosotros somos 2 personas y nos ha parecido bien, entonces eso se ha sentido muy fuerte, tenemos que estar los dos, cada uno en dos bachordes, pero creo que los temas están muy bien estructurados, es un lugar en el que va a fluir información pues constante, visonante, y esa información va a ser pública para todo el mundo, es decir, va a haber información constante, nunca se va a dejar de dar esa comunicación hacia el pueblo. Entonces, bueno, nos parece que está muy bien estructurado, estamos totalmente de acuerdo, y bueno, también ha dicho Héctor que obviamente si vemos que no funciona, pues como todo, tenemos que dar una vuelta, ¿no? Pero como inicio nos parece ideal, en ese aspecto no tenemos mucho más que añadir, estamos de acuerdo. El tema de la coordinación bachor, y es cierto, Héctor tiene razón también, el hecho de que nosotros cuando antes de las elecciones realizamos una serie de compromisos firmados, hablamos de crear una Junta de Gobierno, eso es verdad. Cuando EH Bildu nos presentó la guitura, ¿no?, del ayuntamiento y vimos que no aparecía la Junta de Gobierno, nosotros nos extrañó. Primero decimos, ¿dónde está la Junta de Gobierno que nosotros exigíamos de alguna forma, ¿no?, y que ellos habían comprometido también a formar? Bueno, después EH Bildu nos explicó en qué se basaba esta coordinación bachorrea, que al final tiene la misma función, va a tener la misma mecánica. A nosotros nos vale, ¿no? La ley está muy bien, es verdad que no es un organismo atado a la ley, no es una Junta de Gobierno, pero a nosotros nos vale la voluntad, la palabra de EH Bildu, que creo que está mostrando voluntad de querer hacer las cosas bien, nos vale esa palabra para convencernos de que es un organismo más flexible que la Junta de Gobierno, porque la Junta de Gobierno legalmente nos ataría a tener que convocarla cada 15 días,
sumado al calendario de trabajo, pues sería muy difícil poder de alguna forma aterrizar, ¿no?, con la Junta de Gobierno, y como va a cumplir las mismas funciones, es decir, que se va a votar, incluso creo que han olvidado decir que el voto de calidad del alcalde está sobre la mesa, es decir, que no se va a utilizar, porque va a ser un organismo en el que cualquier decisión que se vote va a tener que ser consensuada, por lo menos, por otro grupo. Nos parece ideal, es una herramienta que a día de hoy creo que puede funcionar, pero como ha vuelto a recordar Héctor, si no funciona, seremos los primeros también en decidir pasarlo y dar una vuelta. Pero por ahora creo que lo vemos muy razonable y muy útil, así que en aspecto de eso estamos de acuerdo. Nik horre erantzun gure neke, uste astuen esatea batzordeak atzaldera pasiko direla. Osea, ez dutela esan batzordeak atzaldera pasiko direla, zazpiterdietara. Guk egize da, historikoki aldarrikatu dugun zozen dela, porque egia da bizitza familiarra kontziliatu behar dela, baina, karo, benetan pentsetan dugu bakotzaren lanaldi bai, askotan gaur egungo egoera ekonomikoan egoera sozialan oso gatza da bai, lanean, por desgracia, lanean justifikatzea, hainbesteko lanustea edo eskuatea lanera, orduan pentsetan genduna zan, batzaldean egokiagoa izango zala. Teknikoen ganera, hor, argitzen gure dugune da, teknikoak ez direla, hor da gobernuan teknikoak, osea, edozein zinegotzi, edozein momentutan, edozein teknikori, edozein galdera, einak kotzola filtro barik, beraz, udaretzeko ateak goiziez bebai, zabalik egongo direz, telefona bebai hor da, osea, hori zuen eskuetan egongo da, edozein langileaz berbaitzi eta normal eta alderak egitea, eta gero egia da, momenturen baten, teknikoren bat, beharko balitz batzarren baten, aurretik abizatuta nik uste dut ezala egongo arazo. Baina, problemaren bat egongo bazan horretan, nik pentsetan dut, erabakiko gindule, zelan zuzanatu arazo hori. Egituran ganean, egize da, guretzako bebai, gatza izango dela hau danak ordinetie, ez da bakarrik oposizioantzako lana, ez que gobernuentzako ere, hoi da laurana da planteatzen dugun eskema. Baina, pentsetan dugu, hori ez, alainik esaten dugu moduen, ideala dela, eta beti eukiko dugula aukera, edozein plenotara, barriro bebai elkarteko, eta ez da baidatzeko. Eta 5 batzorde, edo 4 batzorde, 3 batzordera pase berba gara, ez da problemarik hori plantietako, edo 6 batzorde egin behar baduguz, berez. Konstiente gara bebai, gu gobernuen 4 gauzela, eta oposizioan 7. Osea, gu eskatu zona ez inposatuten, eta pentsetan dugu, eskema honek benetan erakusten duela gobernuen borondatie benetan udal zabal bat eratzeko. Eta Junta de Gobiernoan ganean egize da, kompromiso hartu gendula Junta de Gobiernoa eratzeko, baina, ni pentsetan dut, nik oso ondoa saldu duela, eta aztertutako jauze bat izen da, eta, Junta de Gobierno hori bertan bera izteko arrazoitariko bat izen da bebai, 2011 urtean, lehenengoko plenoan, hau batez, Bilduk eta PNVek erabaki gendula, legiek berez behartzen ez tozkun organo hau bertan bera iztea. Ze 2011 arte, udal gobernuek eukideu Junta de Gobierno bat, PNVko zinegotxiz ez osatute bakarrik, eta 2011an horreri hartzakoa emonsakon, eta bertan bera genitu zan, ezta? Orduen, horrek bebai, bultzatu dozko apurret, egitura alternatibo bat sortzea. Eta alkarregaz egoteana, egize da bebai, eskarela alkarregaz egongo, baina, higien baten preplenoa egongo da, plenoa prestatzeko batzarra egongo da, orduen hor 11 egon beharko gara. Orduen, hilean baten minimo, danak batera egoteko espazio bat sortu da. Boskatu behar bat.
alde gauze, no? Alde gauze, no? Informazio batzordien buruek izendatu behar dire, orduen, gukona dakargune da, lau informazio batzorde da, orduen, arduradunek edo buruek izetea gobernuen dauen zinegotzi bakotza. Orduen ongizatean izango nitzikeni, ogasunean izango zan Aitor, Bakiorekin egoitz eta Bakio bizin Isabel, hori da gukona dakargun proposamena. Boskatzen bada. Alde gauze, no? Egunak eta orduak. Proposamenien agertuten zan astelena eta egunena, ez dakit ondo ikusten badozue. Astelenean ziren ongizatea, lehenengo astelena, ongizatea, koordinazio batzordea Bakiorekin eta preplenoa izango zan. Zabaran ordenean, astelenatan. Eta ogasuna eta Bakio bizi izango ziren bigarren, hirugarren, ostegunatan eta plenoa azkenengo ostegunien. Guri egunen ganera, plenoana mantendu gureko genke, beti nagako lan, baina bestean azteko problemarik egunea aldatuteko. Ez dakite arazotik ikusten badozu egunetan, edo... arazotik egunak bat? Guk esan dugu esan dagoa, ez jatu gustaten hori, baina ez dugu kontraitu. Boskatu behar da bai? Boskatu behar da? Bale, pues ados gauzena. Eta izango litzike zazpiterrietan. Batera, osteguneko aurkiak batera, osteguneko aurkiak batera. Hola. Ez elkarrera baina hori bere. Dana batera, zazpiterrietan. Korporazio ordezkari hori da. Udalaren osoko bilkurak egingo diren egunak eta orduek zehaztu. Ez orain osoko bilkura bakarrik. Orden guk dakargune da betiko les mantendutea. Azkenengo eguenean, zazpiretan. Boskatzen gu. Ados gauzena? Bueno, konbeni gabe izango litzatik ere bai, ikintzia odeskua da izatea, sartzean gabuz bagazo konditzen igual traizeten da igual egunia eta... Odesko egune. Odesko eguna dugu. Eguna ere izan eskero... Egon jazin zen eskero... Ez du ekarri pentseta egiz esan. Bai, baliku ez. Zerko guztuen? Hore guri guzteko zaskun jaztea informazio batzordeakaz, pentsetan dugu bai dala gara izan dagoela. Eta plenoa ala ikusi ezkero asmoa egitea da. Gero erabakitzen badugu, ez dala beharrezkoa plenoa egitea, horrek suposatuko leke Uztaileko plenoa bai honeku, Uztaileko pleno ohiko
udal osoko dira, baina hori igual aztertuko dugu. Esate sobre las especies. Bosgarren puntua, izango litzateke korporazioko ordezkariek izendatzi udalbatzaren eskumenerako kide askotako organotan. Hemen dauz, udaletxetik aparte, bada oso organo batzuk, udaletxiek parte hartzi edo representazioa dekona, ezta? Orden izango litzikez, Urkitxe Kastetxeako eskola kontseilua, Gizarte Zerbitzuen Mungialdeko Mankomunidadea, Mungialdeko Gurutz-Gorriko Eskualde Biltzarra, Bizkaiko Foru Aldundiko Baso Batzordea, Euskal Kostaldea, Haurreskolak Partzuergoa, Bilbao Bizkaia Ur Partzuergoa, eta Jata Ondo Mendi Nekazaritzako alkaltea. Guk azalpen simple badeko, guk ekarri dugun proposamena ona. Guk komentatu dugu alderdi desberdinekaz euki dugun batzar desberdinetan, ati ezabalita bela parte hartzeko honetan orgamatan, bildu ez da beste alderdi bat. Bakioaik esan dio beste dela parterik hartuko, AJaren erantzunik ez dugu jaso. Eta orduan, ona dakargun proposamena da, danatan, EH Bilduko gobernu taldeko ordezkari bat eta ordezkoa joatea. Argi eukigunde duguna da, porque guk bizi izan dugu hau, arterako legegintzaldietan, barriro be konpromiso bat hartu nahi dugu, plenoan aktan horrela islatuta izteko, da, bilera hauetan tratatuko duguzan, edo tratatuko diren gai guztietan, konpromiso hartzen dugula, organo desberdinek dagokizon batzorde informatiboan, batzorde edo bilera horretan tratatuko diren gai desberdinak mahai gainean jartzera eta erabaki hartzera, udal gobernutik hartzen dugun konpromisoa da, batzorde horretan hartzen den erabakia izango dena trasladatuko duguna honetan organoatan, eta beste alde batetik konpromiso hartzen dugu bai, organo hauetan berba egiten den guztia, barriro be batzorde informatibora bueltatu, eta informazioa helaraztera, eta hartu beharreko erabakiak hartzera. Baina, guk proposamena ekarri dugu, pentsetan dugu, honegaz betetuten dugu zala, ez naiz eta gu bakarrik egon batzorde hauetan, aukera ematen dutzegu edozein alderdiri erabaki bat hartzera batzorde honetan gobernuko kide horrek esango deuenan gainean. Gure ez dakiz lan egiten da, banan moskatzen da, edo zeo zer deko izateko, edo... Banan. Bale. Bai, bota. Guk hemen behi dugu esatea gure ustez honek ez du irudikatzen hauteskundeetan eta ateratako emaitza. Horrek bat honek, eta era berean esator bat partizipazio edo parte hartze konzeptu horregaz. Esan dagoagaz eta bai uste dugu hiru taldeen artean banandu beharko litzatekeela, gure ustea, gu behin dugu berbagia da, baki bainaz esan duzkun ez dutela nahi, eurek hartu hori edo kontzertu horre sartzea, baina gu bai uste dugu izan da zala guztion artean edo gu bitxabai dugu parte hartu eta ikusten gara guztizkan. Zuez zer esateko? Horreri erantzunde, nik pentsetan dut hemen hartzen duguzan konpromisoak eta gobernutik esatea batzorde bakotzean hartzen den erabakia izango dana, eroaten dana, organo hauetara, uste dut ez dala inori parte hartzea sarratzea. Beste alde batetik, ados nago, emaitzan ganean esaten duzuna,
baina barriro bedinot, ez dugula jaso erantzunik zuen partetik. Eta beste bakio bai, argi erantzun eskura, ez deuela gure. Eta beste alde batetik, gu prest gauz, bai, Mungialdeko Gurutz Gorriko eskualde biltzara edo Bizkaiko Foru Aldundiko baso batzordea zuei burua eskaintzen. Urkitze ikastetxeko eskola publiko edo eskola kontseiluan pentsetan dugu gu egon behar garela, arduraduna Isabel dalako eta bueno, iruditzen da eskolako hezkuntza lantzeko organo oso garrantzitsu bat, estrategikoa gobernuarentzako, orduan, usteko saskun joatea. Gizarte zerbitzuen Mungialdeko mankomunidadean, bebai, usteko saskun gure egotea. Esan dodan moduen, Gurutz Gorrizen eta Foru Aldundiko baso batzordean, prest gauz, edo zintaleri, isteko representatibidadea. Euskal Kostaldean, usteko saskun egotea, eskolatan bebai, Urpartzuergoan, pentsetan dut, herri guztietan alkatea joaten dela, representante moduan, eta Jatagondon, bebai, iruditzen asku gu joan bagaren. Orduan, ados basauzie, Gurutz Gorrian eta baso batzordean buru izaten? Ez, gure uste proportzioa mantendu behar da. Horrek biek adirezan, baina sortxitik lau, euren ez badaz, gehiago izan da uste dugu baietz. Eta igual aldien negozia horrek biek bai, baina igual beste biek bai. Hori da gure eritxia behintzen. Bueno, boskatu ego dugu. Kuriosoa da bai, 2011-2015 legegintzaldean, 2011 urtean lehenengo plenoan EH Bilduk Bareina proposatu zeuen, 6 bost egonta, eta atea itxiakon, eta guk atea zabaltzen dugu bi organo hauetan arteatzen. Baina, bueno, boskatu ingo dugu. Guk proposatzen dugune da, eskola kontseiluan Isabel titular eta ordezkoa ni Isabel. Isabel Bartulen eta ordezkoa Amezka Begita. Gizarte zerbitzuen Mungialde mankomunidadean titularra Amezka Begita eta ordezkoa Isabel Bartulen. Mungialde Gurutz Gorriko eskualde batzarra titularra Amezka Begita eta ordezkoa Aitor Ibarzabal. Bizkaiko Foru Aldundik. Ez, Gurutzi Gurrian, zauz? Gurutz Gorria zazera guten? Gurutz Gorria. Ez, bakatu. Mungialde Gurutz Gorriko eskualde biltzarra titularra Amezka Begita eta ordezkoa Aitor Ibarzabal. Bizkaiko Foru Aldundiko. Itxaron, hor, baldin eta zuok beste bi pertsona proposatzen bada zuez, horre joan gaire. Osa, gure proposamena izango da. Non hor proposatzeko? Zuek orain proposatu zuena eta... Ez, baina hori, osa, eske nik ezin dut inoren burua, beste alderdi bateko burua proposatu. Orduan, ja, baina integratu aldugu, hori da. Gu prest gauz, honek biak, zuon buruetan izteko. Ez, horak ez. Horretako posizio izatek ez edo. Bizkaiko Foru Aldundiko baso batzorde titularra egoitza biharria da, ordezkoa Amezka Begita, eskola kostaldea Bizkaia Kosta Baska titularra Aitor Ibarzabal, ordezkoa Amezka Begita, eskola partzuergoa titularra Isabel Bartulen Lasa eta ordezkoa Amezka Begita, Bilo Bizkaia partzuergoa titularra Amezka Begita, ordezkoa Egoitz Abillo, eta Jataondo Mendi ikastetxeko elkartea titularra Aitor Ibarzabal, ordezkoa Amezka Begita. Hola, boskatu, berda? Pues alde gauzena. Ez dakit beste proposamen bat emaneko zuen botateko. Bai, guk esan dugu lau. Ja, baina gurotezan ekarri duzuen plenora proposamen bat boskatzeko ere bai, edo... Baina astu hori botatzen dugu gure oso. Ez, espada proposamenik ez, Bai, ugudoko gurea, karo. Honek hartzen dire, lehenak hartzen dire,
zuek egarritako proposamen. Bale, Horrek dira gustatzen direna. Horrela da. Gure ideia, ez dugu ekarri ez dago gure lehena. Ados. Bueno, zigarren puntua izango litzateke alkatearen ebazpenen barri emotea, beti be alkate ordeak izendatzeari dagokionez. Alkate ordeak Teniko alkate ordia Maria Isabel Bazuen Lasa, bigarrena Egoitz Abio Arriaga, hirugarrena Etorri Bazaba. Boskatu dira, no? Zazpigarren puntua izango litzike, alkatetzaren erabateko dedikazioari buruz, erabakia hartza. Bueno, egiz esan, ona dakargun proposamena, ez da guk bilatzen genuen egoera idilikoa. Beti esan dugu, pentsetan dugula Bakizoko udaletxean dedikazio esklusiboa dekon alkatien figura hori eztabaidatu beharko leken figura badala, ondo aztertu beharko zan figura badala, eta humiltasunez hemen jarri nahi dugu gure kontraesan hau. Ona dakargun proposamena. Naiz eta jakin egoera idilikoa ez dela gupentzetan duleko etorkizunien Bakizok ondo funtzionetan deuen udaletxe bat bada, edo ondo edo txartu gurote esan, guk bilatzen dugun funtzionamendu idiliko hori lortzen deuenean, pentsetan dugu figura hau desagertu beharko litzatekela, edo por lo menos ez egon kasino esklusiboan. Igual paradojikoa da udalanik esatea, baina, barriro dinot, humiltasunetik egiten dugun hausnarketa publiko bat dara. Asko hausnartutako erabaki beti zen da, baina hainbat kontu ipini dugu mahai gainean, eta hainbat kontu horrek ekarri oskue erabakia edo proposamena plenora luzatzea. Alde batetik, gobernuak gutxiengoan da, egize da, igual eskendu espero lau egotie bakarrik gobernuen, baina errealidade bada. Gaur egun dagoen egoera da, pasatu garela 6 zinegotziko gobernu batetik, 4 zinegotziko gobernu batera. Eta beste alde batetik, maiganean ipinten gendun arrazoitariko bat, alkatearen figura hori, dedikazio esklusiboan edo proposatzera zen, guk behin da barriro aldarrikatu dugula kudeaketa eredu baten aldaketa egitera gatozela, eta benetan be udal honen funtzionamentua errotik aldatzera gatozela. Eta aldaketa hau integrala izan beharko zen. Orduan, honek ekarri gaitu erabakia hau hartzen. Alkateak 4 urte hauetan dedikazio esklusiboa beharko leke. Edo pentsetan dugu, egokizia dago. Hori esatea. Naiz eta barriro edinoten, konstiente garela, kontraesan baten jausten garela. Argi da. Pentsetan dugu bai, alkatearen figura hau 4 urte hauetan horrela definitzeko, naiz eta horrela definitu, bai egin beharko dugula hausnarketa bat maiganean jarri. Eta da, argita garbi izan, ni nazelako, enazela, ez gestorea, ez gerentea. Beraz, nik alkate funtzioa egiteko soldata duin bat, baina ez dutela behar. Eta soldata duin hori ez diren orain arte egondan, onartudan partida. Ona dakargune da, bai, kontraesan baten iusi gara, dedikazio esklusibora ekarten duguna, baina argi dekogu murrizketa potente bat egin behar dela partida honetan.
Eta 152,5ko murrizketa bat proposatzen dugu partida honetan. Uste dugu, soldata duina dela, eskatuzelako gerentziarik, eskarelako eziren gerente, ezinongo gestore, gara, edo naz, herrita soil bat, bokazinoz, lehenengo joan nazena, alderdi politiko baten, zerrenda baten, eta tokeraztena hemen egotera. Eta uste dugu, herri honetako egoera ekonomikoa ez deuela ni por el foro baimentzen hori baino soldata altua da. Orduen, ona dakardu proposamena da, ni akatemu duen dedikazio esklusiboan egotea, baina soldata murrizketa honegaz. Ez dakit zozen esateko gauz. Bai. Gure ustez, ondo ikusten dugu hartzea dedikazio osoa, uste dugu beharrezkoa dela, eta hola mantentzen dugu. Hortaz, hori ikusten gara, beharrezkoa da. Gure ustez, soldataren temea ez da garrantzizkoena, eta baina uste dugu eta ematen dugu, soldata arduraren arabera joan behar dela. Eta zuzara eta zara udaletxeko buru. Eta zara arduradun nagusi. Zu edo hor gauten dara. Ez zu, ez nik. Da, eta da, danen buru. Eta soldataz da joan behar norberaren edo momentuaren arabera. Hau da, aldozun jeitsi, ezin aldozun, jobiletan hau aldu joan doaini, gure jubilada dago guz, dainik egoteko, edo ez. Ez da izan behar pertsonaren edo beraren arabera baizik eta karguaren eta bere egituzunaren arabera, eta ez da garrantzizkoena da, definitia betetzie eta ondo edo gintza saiatzea ondo zaitea. Eta soldata, uste dugune da, ez da duina edo ez duina, zuk edo nik izan dugun gauze bat, noiz da duina eta noiz ez. Horretarako, eta guk hortik hartu genuen, eztabaida osta bakarrik bakillon pastan, herri guztietan da, horretarako dauz beste foro batzu, horretarako da gude, eta beste asko foro. Horretan jartzen dire baremo batzu, eta horretatik hartzen dire. Eta etorkizunean, lastar, segurazki diputazioan hartu da. Eta diputazioan hartu da, herri bakoitzean, alkateak, legez, zeman kobratu behar dago. Eta bin bitartean, egon dire beste hor dago. Hortaz, duintasuna nortzea non dagoen eta zein da duina eta zein ez, oso subjetiboa da. Gure ustez, eudele kontatzen zegoen baremoa egokia zen, zeren herri guztietako batez bestekoa bat zen. Hori horren ganean. Arbiratzen dut, guztu eratzen dugu, jakitea, gazein osoaz planteo duzuela. Google Social horren buruan, nosotros también tenemos la dedicación exclusiva de la alcaldesa, en este caso es necesaria. Tenemos que crear una casa visible y constante en el tiempo aquí en Baquio, así que estamos totalmente de acuerdo en que se adquiera esa exclusividad. Y sobre el sueldo, nosotros no estamos de acuerdo en que el sueldo que iba a cobrar la alcaldesa fuera el que cobraba el anterior alcalde, y lo que ha comentado Héctor, estoy totalmente en contra de hablar de responsabilidad y hablar de responsabilidad y sueldo. Yo creo que la responsabilidad adquiere la persona y no se la fija un salario. Tenemos que la seguridad es voluntad y no es dinero. En este caso tenemos que, con la situación crítica que vive el pueblo a nivel económico, era necesaria una reducción de sueldo, pero como la que se ha hecho, una reducción de sueldo notable, importante. ¿Por qué? Porque eso que no se cobra está ahí para el pueblo, eso es lo más importante. No desaparece, no se da fuego a ese dinero, ¿vale? Está disponible para todo lo que se quiera invertir en el fuego. Y la responsabilidad la tiene la persona, vuelvo a repetir, es lo que a nosotros nos vale. No nos vale que con toda la responsabilidad más dinero, nosotros no queremos el dinero, queremos la voluntad de las personas. En ese aspecto la reducción la aplaudimos porque es una reducción que también exigíamos desde Baquio.
y estamos totalmente de acuerdo en los dos puntos, en la exclusividad y siguiendo ese criterio y para todos es bueno que cuanto menos se cobre queden las arcas, lo loable sería que los alcaldes no cobraran, el alcalde de Baquio no cobrara y que por tanto quien se dedique al alcalde en Baquio pues tuviera que ser una persona que no tuviera esa necesidad, que no tuviera, ¿no? O que estuviera en esa, no el que se lo independiente, que al final lo loable es que lógicamente cuanto menos en vez de 42%, pues siempre cuanto más bajes, y es lógico, eso lo vemos todos. No me parece lo lógico, porque entonces se tendría que, por siguiendo ese argumento, si lo vemos al 100%, así que eso podemos ahorrar todo. estamos hablando de una persona que va a trabajar, Efectivamente, como va a emplear su tiempo, efectivamente. vamos a medir el tiempo y el trabajo y la responsabilidad que se adquiere de ¿Y forma cómo lo voluntaria. medimos? ¿Y cómo lo medimos? Lo medimos Por la por el voluntad. trabajo, ¿Al trabajo? por los hechos que se van a ver. Vamos a poner indicadores. Bueno, va a poner el pueblo. ¿Y va a poner la en función de indicadores? Nosotros no tenemos que poner indicadores de qué es lo que va a poner, sino el pueblo Tenemos que poner trabajo de la nosotros. alcaldía de Sí, este pero pueblo. tenemos que poner nosotros. Eso es lo que En queremos función de lo que se ponga, la voluntad. Al principio todo el mundo tenemos voluntad, ¿me entiendes? O sea, la voluntad no es medible. Pero bueno, ya no, que son la cual... Bueno, ni pentsetan dut, azpimarratu gure negona zen, duina dara soldata, ez niretzako, edo zein herritarrentzako. Eta nik uste dut kontestua, osea, ezin dugula azterketa bat egin kontestua ikusi bai. Orduen, pentsetan dut sobran betetzen duela soldata honek alkate batek egiten duen lan. Eta hori edo kontrakoa esatea nire ustez suposatzen deu inguruan daukaguna ez ezagutzea, ez? Baina, bueno, bozkatu gara? Bueno, bozkatu gara. Alde gauze, no? Zortzigarren puntoa, izango litzike, 2015-2019 udal legegintzaldian zinegotziok udal organoetan parte hartzagatik jagoko esan diru laguntza, bai eta udaltalde jagoko esanak, diru sariak behonak. Bueno, orain azalduko dodana, nobatada bat da. Zer pase asku? Lehenengo pleno honek, esteko batzorderik, esteko plenorik, beraz, azkenien gauzak bai ganean jartzeko, ebil gara, batzuk arratzartuten, bestak arratzartuten, gero bestak. Orduen, guk bota gindun proposamen ofizial bat, zala barrerobe kontra esanetan jeusitxe, zala arterako legegintzaldian martzan egon ziren edo diru kopuru bardina mantentzea aurtengo legegintzaldian, eta astelenean, Bakio bai etorri zaskun proposamen barri bategaz. Hemen bere argi esan gure dugune da, egoera idealenean, pentsetan dugule, zinegotzi zobe bai, bokazinoz, egin beharko genkela, gure lana. Egoera da, dana, orduen, Bakio baik egindako, Bakio baik planteatzen zegoena, ez dakit igual gure dozue proposamena edo astelenean basatu zen duena. Bueno, a ver, gu ikusi gendun, erokototeko proposamena, eta zelan kompromiso bat hartu genduzan, lelauko batxaretan eta ikusi gendun zelan, alkatetxan bai gozala uneko gero gehiago, berapena, baina hemen zinegotxietan egin ikusi berapena, orduen. Claro, gu esan gendun, bien artean, bai zinegotxa eta bai alkatetxako berapen horretan, berrogeta bost, berrogeta hamar tarteko, murrizketa bat egotia. Ez da, orduen, gu egin dugune da,
bildu proposatutako proposamenean, eguneko 50% murriztu, bai, zinegotzien alde eta partidoi beba ikentzea, hori da putzuet egoera. Ze egoera sortzen da ametik, gure proposamenean, eguneko 0,17 zinegotzietan bakarrik, zinegotzietan eta partidoetan berakada, eta horregaz, eta alkatetxako berapenen horretan, 0,8 aurrezketa egoti. Hori proposamena gota gendun, bai ametxeri eta bai etorreri, eta horretan gabiz orain, ia zer... Orden guk euren proposamena ikusitze, eta gure kontraizinoak alegien ipinitze, pentsen eguna da, hobeto aztertutea tema hau, plenoan mailan iztea gai hau, eta apurbet danon artean mailan itxita hau, urrengo plenoan tratatzea, eta albada, adostasun batera aiere, murrizketa bat planteatuta, partida honetan bebai. Orden, guk proposatzen duguna orain da, mai ganean iztea puntu hau, adostasunetara heltzeko eta ganoraz eztabaidatzeko. Ez dakit, pegarik ikusten duen zuen, edo... Bai. Urrengo puntua da kontratazio mai iraunkorra sortzea. Kontratazio maila enik ez kontratu bakotxeko sorturik ez, edo izanik ere bai iraunkorrak, legiak horrek aukera bizek ematen dituz. Kontratu sortu kontratazio maila edo zantzian kontratazio mai iraunkorra, kontratazio guztietarako balio daren kontratazio maila sortu. Horretarako, kontratazio maila egon behar da osotuta, egon behar da mai burua, eta gero lau bokalak izan behar diaz, derrigorrez izan behar da bat kasuan idazkari kontrolatzailea, eta gero egon behar da gero idazkaria. Osea, hau da guztira, mai burua, lau bokal eta idazkaria. Kideak izan dira funtzionarioak edo izan dira bai politikoak. Hortako, alkartzaren proposamen izan da kontratuz osotu jarrian kontratazio maila, kontratazio maila iraunkorra sortzea. Hortako, proposamena titularra maiburua alkate Andrea, gero maikidea udal ikaskari kontuartzailea, jarregorrazio ominaz, gaintzen abelako, gero beste bokal bat izango izateke udal aparejadoria, normala da, horren asuntuan udal aparejadoria bokal modura, eta gero proposten da EAJ-ko eta Bakioko kide eta idazkaria funtzionario bat. Hortako izango izateke, maiburua eta gero horrezko, horren horrezko. Funtzionalismoak dira, zutara parejadoria izango izateke Xavier López Kerejeta, eta idazkaria titularra izango izateke Itxaso. Itxaso izango izateke idazkaria. Eta horrezkoak, maiburu izango izateke alkate horreiteko bat, alkate horre bat. Gero maikideak, idazkari kontualtzaileak derrigorrez egon behar da.
gero udal funtzionario bat egon izateke, bai hor ipiniteke jasone, eta gero zuek izan duzu eta bakeko baik kide bana, eta bere idazkaria egon izateke, idazkaria eskua izango izateke itzila. Jose Luis Urte titularra, ez da? Alaiko. Alaiko. Eta Jose Eskua. Ikaratua. Josu. Josu. Eta gero, aurra, ikaratu nire da, bizkaiko bat, bizkaria. Eta bokote, bera? Bai, Bueno, alde hauzen, no? Hau batez. Gero, azkenengo punto moduen, eta legegintzaldize ondo hasteko, akatetzatik aurkeztu duguna da, emitxe hau da, bakepuraleko akate eta zinegotzen jardunerako kodetikoaren dekalogoa, orduen, pentsetan dugu, hitzetatik ekintzetara pasatzeko, por lo menos pausu bat emateko aurrera, beharrezkoa dela, zinegotzi jokota alkatiek, gardentasunari eta joko garbizegaz komprometiz dute, ezta? Orduen, hiru hori dire, orduen egotena egoal da, introa irakurri, jakitzeko más o menos zetan doan, edo zegaitik proposatzen dana, eta, honek dinona da, gaur eguni adostasun osoa dago administrazio publikoa kudeatzeko garaian eduki beharreko irizpideen inguruan. Gardentasuna, interes publikoa nagusi izatea, kargu publikoa alderdiaren edo norberaren zedetarako ez erabiltzea, karguarengatik eduki daiteken informazio privilegiatua ez erabiltzea norberaren onurarako, legeria zehatz-mehatz betetzea, administrazioko kontratazioetan publizitate eta konkurrentzia printzipioa, langileen hautaketarako meritu eta gaitasuna, gastu publikoaren kontrol zorrotza eta bar. Hala ere, eguneroko praktika teorikoengatik urrundu daiteke eta benetako ilegalidade egoerak eman daitezke. Edo gutxienez, moraltasunik gabeko egoera. Egoera horri aurre hartzeko helburuarekin, gobernuan ardura duten kargu politikoen funtzionamendurako kode etiko bat idaztea erabakira, zeinen bitartez jarduera politikoan ustelkeria egoerak saihestu nahi dira. Egin nahi dena da zabaldu, gobernutik eta danori. Eta hau da, hemen agertzen diren puntu desberdinek, zinegotzi danon jardun bide izetea. Ez dakitzu ez bere esateko beharko zuen. Boskatu dugu. Bueno, preguntizuetan algoa egin nola, edo ez beste que bat kanpo da, Lehenengo boskatu dugu. Alde gauze, no? Hau batez. Bueno, nik txoko de divizioneko sozialaz eta donaren edukidu nazar nauzia eta perfekten zegoen anetako organizatako proiektutik moduen eskatu gana telebizioan egiten eta hau nio beste bera esan egiten eta klaro, irien sortzen zela estelator jakin gure du igazela eta hori ikusi. Hor goizuan batzatu da arduradune kultura teknikaritera. Eta bideratute da. Bai, batzarra maitute da, ez dakit non oso zer esateko badeko. Eskerrik asko,